Ezbaian, Gorka Santesteban. Eguardion, guzti eta ongi torri Ezbaianera. Bueno, joara ezurori txanda hartu eta mentxe gatoz, bi larumaten behin egiten dugun bezala. Don't stop. Bueno, zer mozote azaroan ondo sartu zate eta haze guraldi txarra umela, bueno, ordua zaren, baina, bueno, guraldi ondo sentitzen da, Bueno, gaur saio berezia izango, gaur ez dugu biraturik, gaur oain txekondunez, gaur San Martin eguna da. Bueno, eta festa nahi, Araman eta batez ere, hemen, eso zurruti, San Martinen altaunen. Bueno, San Martingo bizileune eta torto gazte asambladari eta udaletxe eta denei, ondo pasatu. Bueno, oste egunen hasi ziren patata tortirekin eta noni oioekin, atzo kontzertuak, xaukena elektrotxaranga. Bueno, eta festa gaur eta bihar izango ditugu San Martin, San Martin jaia. Bueno, gaur que San Martin egunaren, gaur Durako azokara begitu dugu, ze jarri ditugu euskal musika kanta berrik zuei entzuteko. Eta gero musikakin, agendakin datorkion albizek ere aipatuko ditugu. Ze jautea gute hurrengoa izaten da euskal musikan gorena, Durako azokara eta bai taldek eta liburu aurkezpenak izaten die. Eta zepak kanta berrik atereira. Ikaragarria, Baina, bueno, gu batzuk ekarriko ditugu. Eta gure bigarren partean, bertso batzuk entzungo ditugu, hain zuzen pei horretaz ariketakoak eta Nafarroko txapeketakoak. Eta azkengo minututan, azteguntako kontzertuak. Jazue, Gorka Donostiaren aguri beroena. Bueno, entzuleok eta gaurko saioazteko esan dizuegu gaur kanta berrek entzungo genituela eta hemen dugu kanta polit bat, oraindik ez da argitaratu usteet, hainbat euskarriko abeslari eta talde egin dute Saharan alde disko bate, aurreko baten kursalen aurkeztu zuten, tartean Izaro eta hainbat musikari, eta gut diskortatik entzungu dugu Einaute-Lorreta eta hola entziarteren Izar Polisario bat. Guardian guztioi. وعدتني نجمة بوليساريو، كلمتني نجمة بوليساريو، جاوبتني نجمة بوليساريو وقالت لي على الحرية جاي. Zuere oroi minez hitzartu
distantziaren hautsak mintzen alzaitu. Haien eberak hartzen gaitu. Artamets bat izan nuen. Konta idazu. Izar polizari arbatek esnatu nindun. Izar polizari arbatek hitz egin zidan. Izar polizari arbatek erantzun zidan. Aske izango gara. Adiskide, nik ere nahi dizut kantatu. Zauriak itxi eta batu. Esaidazu Sahara naizea ondartzen. Lur gorria horra iristen dan. Zukrezala usaintzen alduzu. Bartamets bat izan nuen. Konta idazu. Izar polizari arbatek esnatu nindun. Izar polizari arbatek hitz egin zidan. Izar polizari arbatek erantzun zidan. Aske izango garela. Izar polizari arbatek hitz egin zidan. Izar polizari arbatek erantzun zidan. Aske izango garela. Izar polizari arbatek esnatu nindun. Izar polizari arbatek hitz egin zidan. Izar polizari arbatek erantzun zidan. Aske izango garela. Izar polizari arbatek esnatu nindun. Izar polizari arbatek hitz egin zidan. Izar polizari arbatek erantzun zidan. Aske izango garela. Ezbaian. Bueno, hortze entzun dugu, Iñatu Erreta eta Olain Ziarte,
Eta badakizuenez, bueno, untza taldeak udontan izan da kontzertuak ematen, eta hain zuzen ere, tira, duda, bere azkengo kontzertua irarteko, azte honetan aurkeztu dute kartela. Azken balit bezala izango da, miribilan, 8-an. Gaina talde honetan, bi ataundar ditugu, así que ondo. Bueno, eta aste honetan, aurkeztu dute, ez miribilan, Bilbaoaren izango da, eta sarrerak untza.eu dituzue, eta zen izango dira gonbiatua, begira, tremenda jauria, Maixe eta Ixiare, aspaldi Maixe eta Ixiare ikusi, beste batzuk, beste bilkote oso ezagun bat, Alaitz eta Maider, aspaldi ez dut Alaitz eta Maider ikusi. Kristina eta Maia, hemen ezten, garai bateko hemen ezten, antza izango dira, Xabi Solano ere, eta Ola Salvador. Eta zaudez, gehiago izango dira, Eta sarrera bizi haude, así que animatu egia da, gustatuko litzaidak Maixitiziar eta Maider ikustea untzako kontzertu bategatik, Bueno, eta talde hori disko berria dute, Urretxeko jaietan izan ziren irigalduak eta Nogen taldea. Diska berria karatu dute Aben Zirkel. Eta pasean ostegunan, hiriburuetan eman zuten Bilbon, Iruñan eta Donostian. Eta Gasteizen. Eta hemen dugu Peio Armendarekin elkarlaneko abestia Maleta. Hortz izan dugu, Nogen eta Peio Armendaritzen karlana, Maleta abestia eta goratu, diska barea jada kalean Aben Zirkel eta segurazki Durango azokan
antz izango dira ia egunero filmatzen. Eta hurrengo gure gonbiatuak ere, hartze egon dira, ia egunero, Orain dela jaute batzuk argitarazu duten lehen abestia, zure begi horiek. Eta hauxe da beste abesti berri bat zurekin. Azketiko datorkigun eta asko gustatutzen zaita taldea Bulego. Eta hauxe da zurekin. Dena nahi du zurekin, dena zure alboan, dena utxetik hasi egon ilunetan. Guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara. Noizean behin laino ilunez betetzen zaizu begirada. Noizean behin begien atzean pilatzen zaizu negarra. Da noizean behin udaberriko izea bezala agertzen nahi zure alborata. Aretu egiten dira burua uste danak. Dena nahi du zurekin, dena zure alboan, dena utxetik hasi egun ilunetan. Guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara. Guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara. Mila izar zeruan, ta gu elkarri begira. Hemen geldi gaitezen da segi dezala bizitzak. Mila izar zeruan, ta gu elkarri begira. Hemen geldi gaitezen da segi dezala. Dena nahi du zurekin, dena zure alboan, dena utxetik hasi egun ilunetan. Guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara. Dena nahi du zurekin, dena zure alboan, dena utxetik hasi egun ilunetan. Guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara. Guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara. Hortz izan dugu, Bulegoren, kanta berria zurekin, eta esan bezala, abenduan lauean, argitaratuko da diska, hortz, hiru lagun durango azokaren horretik, alde zauretik izango da, eta ze abestikin, ze abestikin Bulego taldeak harrapatzen gaitun. Gorka Santestebanekin, Ezbaian. Bueno, eta azte honetan aurkeztu da Jon Maialen kantu berri bagara diska liburua. Bilboko kafean zukian, han bertan izan ziren Jon Maia eta Gorka Hermosa beste. Diska honetan, kantu berriak eta aspaldiko kantuak ere aurkituko dira. Batzuetan oarkabe. Bueno, eta inoiz pentsatu duzue Silvio Rodríguez abeslaria euskaraz entzutea, Jon Maia lortu, no? Eta hoxe da maitza, nostalgia. Aitonaren txori usaindun
ese granate hartara barrez. Musu dena, maitasuna, betirako ziren garaira. Silbioren kantu leunak, mendiak, kromo albumak, taizerdi usaina, taizarapeko lehen jolas. Beldurtien lehen Ia gurekin ez daudenen ahotsak gogoratzen ari naiz orain. ametsak, Beldurrak talagunak, elkar bezarkatuta hile zorta kantari. ohartzerako amaitzen zitzaizkigu udara. Ze kantu ederra, Jo Maiak eta Silvio Rodríguezen elkarlanean, nostalgia eta diskontan eta gaina kontzertua datozte, orain azaren erdialdean Sestaon, gero urtein hasieran ere kontzertua datozte, Legazpi, gero Donostiko Bitor Eugenia, eta gero martxon uste Bilboko Euskaldunaren jungo gaitzeiten, eta hoxe da Jo Maiaren kantu berri bagara, iazkan beste disko bat aterazan, eta urten kantu berri bagara izeneko kanta ez diska barkatu. Bueno, ez dakit gauza mantzionez oso melankoliko gaude ez? Gaur ekarri ditugun piezak nahiko berriak dira. Eta hona hemen, begira, Einaute Lorrieta, Amorante abeslaria eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoa. Hain zuzen ere disko bat, badakizu horrein da bilera Bidasoa filma, Fermin Muñozen dokumentala, hainbat herritan igaro zen, orain dela gutxi ordi zen zen, eta justo asteburuntan igandean botakute Tolosako Leidorren. Bueno, diska bat sortu dute dokumentala dira, eta mendugu, Einaute Lorrieta, Amorante eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren Bidasoa abestia. Zaio paisaia bati, zerrazten durak zer daramaki, nola egin gorputz bat zati, zenbat egiditu bidazoak. Mutorri gadoa lekum salam, Baztango zainetatik urbeltza edan, muga ursirrizta bat da hilberan, nori
hemen jarraitzen dugu ez gehakun, Gabardina batek Baina azte kanta polita orain entzun dugunez, bidazoa abeste ikargarra izan da. Bueno, eta amorante denamenekin, guazen astebunteko agenda pasatzera. zaren erdian Begira, fantasiasko astea artetan tartalo, 2023, izango dugu Gasteizen, azaroaren 12 bitartean, igande arte. Tako artian Zubian Matos en Flores tenaldia, izango dugu, azaroaren 10-ko 26 izango da, antzeslanau, Beon zeien Bilbon. Dituzten eskua Egia da, behiago antzerkiak egite dituzten, eta nire gogoa dukete, bat ikustekoan. Kanpaia jotzi Eta zinebi, atzo izan, 17 arte, azan 17 arte, Cinefilm Fest Bilbon. duenian Kanpaia jotzia Eta gaur, anime populari Golorza eta Rueda Etxeberrekin pelan izango da. Galdu duenian Eta bihar kutxartean entre cajas estrenaldia, antzerkia Gasteizen. Egunerokotasunari erronkak jartzea gustatzen zaigu. Gure bizitza, abenturaz jositako film bat izatea gustatzen zaigu. Beti gaude aldamenekoari begira, eta askotan norberaren barrura begiratzea kostatzen zaigu. Baina ohartzen algara, geldialditxo bat egin ezkero, gauzak hobeto joan daitezkela, orain egin pausa. Bizi, egunean, egunerokoa. Zuk nahi duzuna, nahi duzun bezala, nahi duzunean eta nahi duzun lekuan. 24 orduz, musikarik onena. Ataun irratia. Ezbaian, bertsolaritza tartea. Guazazen bertso tartearekin. Zeko bailarre bikaina Gaur eguardiko orduetan altako bertso bazkaria, altzan bertan, Maia Lujanbio eta inon martikoenakin. Nagertuzan Eurovizionen, orain flamenkuaren erregina. Berriz Bizkaiko bertsoi txapelketa, atzaldeko 5 Eneko Abarkaz, Iruri Altzekerreta, Aitor Etxebarre Zarraga, Sabagai Abeita, Kokoldo Zuraga, eta Gorka
Relámpago Navarrarekin. Agoitzen Nafarroko bertsoitza panpeketa bosteletan kulturetxean, Ekain Alegre, Urko Gartzia, Idoia Granizo, Zabati Arregi, Jun de Soto eta Jonen Zelaita. Aizetan olatuak rauzta, zure kantuak hango zipriztina dauzka. Eta erre xilen bertso euskeria ordu bitan lehetea jatetxean, Agin Laburu eta Laia Martinekin. Amezketan, Samatiunean eta Jugiten Bazkaria, Maiu Tardietan, ja hasiko zan, meza ostean berazana jatetxean, Bixine Goroztubi eta Angel Mani Peñan ikanakin. Amurrion klimatia ikuskizuna zortzietan antzokian, Katina Jende Iradatzi Barre eta horien EPD-arekin. Lesalkakan bertxafaria arran elkartean, han ezu zabizkar, eta inoa larretxarekin. Arantzuko lagunartekoa, Samantzeko bertxabazkaria ordu bitzenetan, Andoni Gainer eta Arketx Estibaiez. Eta bihar San Martin jaiak hemen, Ataune San Martin zazpizitan plazeko garpan Maianek izu, Suste Kondina, Oien Iguaran, eta Maialu Jamerekin. Oiartzunen itzenua bertsobazki literea orduetan, Ametxazioz, Nere Berzabal eta Laia Martinekin. Eta bukatzeko, aztenean, bertso gazten BBK sariketa goizeko martan. Hortzu izan ditugu zita garrantzitsuak, desent izan dira, hasi aukekeratu, eta gozatu, eta guko haintxe bertan, goaz bertxoekin, bertso batzuk hemen ditugu zuei eskaintzeko eta azteko bertso zortziko handian Josu Sanjurjo dugu Josu Sanjurjo orain esango dizuet Josu Sanjurjo eta Eneko Lazkoz entzungo ditugu jarraian. Josu eta Eneko, alkohola edateari uzteko sostengu talde batean ezagutu zenuten elkar. Gaur, lehenengo aldiz, parrandan atera zarete elkarrekin. Lehen aldikoz etorri gara, Nabarreria erdira, deus edan gabe urata gasa, gaude elkarri begira. Lehen minutuak orduak ziren, gau pasarekin segida. Orain ordea ordu bakoitzak, egunak bihurtzen dira. Baina lanketa egina dugu denbora hortan barrena, ta orain beste modu batean zapaltzen dugu taberna. Barra ertzetik begira gaude, ta ze desberdina dena, beraiek uste dutena ta gu
ikusten ari garena. Naiz teorian ikasi nitun, mila gauza eta truko. Behin lubakira etorri eta ahaztu ditut puntoz punto. Ja asperduraz hilko baikara, dena bukatu orduko. Garagardo bat eskatuzkero, ez da ezer pasatuko. Mesedez Josu, lehen eguna da, eta etzazula eten. Bide berri hau hasi duguna, taldean laguntzaz aurten. Begiranago parranderoei, dantzatzen eta edaten, eta ez dakit grazia edo pena ematen didaten. Neri grazia eta gogoa, zuk egin ezazu negar. Kaldererian goizeko biak, ta dena jendez lertzear. Tragotxo batzuk hartuko ditut, arrats ilunean zehar. Agian dena ez da eneko, kolpetikan utzi behar. Iruditzen zait ari zarela zure buruaren kontra, ta hartu duzun bidea orain nahiko nizuke oztopa. Nahiago nuke 2-0 eskatuta egin topa, zure bizitza zakarrontzira, bota nahi baduzu bota. Hort izan dugu, eta jarraian dugu Zortziko txikian Eneko Lazkoz eta Bitxori Elizalde. Pixukideak zarete. Eneko, Bitxorik bigarren eskuko merkatuan postua jarri du. Agurtzera hurbildu zarenean, zure arropa saltzen ari dela ikusi duzu. Itxurik gabe zabiltz, zu urterik urte postua jarri duzu, baina nahiko kutre. Bitxori argi dago lau txamponen truke, zure laguna ere salduko zenuke, zure laguna ere salduko zenuke.
Kalerdian jarri naiz, konturatu gabe, agertuko zinela, hortxe parez pare, enekien zinela, arroparen jabe, beti pasillo hortan botariak daude, beti pasillo hortan botariak daude. Ta hortxe jolasean, gustorakatuak horrexegatik daude, hilez tindatuak. Kaltzontziloak ere hortxe paratuak, arropa zikinaren kutxatik hartuak, arropa zikinaren kutxatik hartuak. Jartzen dugun aldiro, biok labadora, nola jasotzeko ez duztun maiz ganora, bertatik hartu ditut tatera kanpora, zikinez irabazi dudana asko da, zikinez irabazi dudana asko da. Dirua lortzea da, zuk duzun ametsa, negozioei ezin, zuk eman ezetza. Lapurtua zikina, aipitori pentsa, diru beltzik badago, hau bai diru beltza. Diru beltzik badago, hau bai diru beltza. Zure arropa denek arrakasta dute, honen bila helduaz, datoz hainbat putre, baina ibiltzen zarenez hain zikin, hain kutre, salduko dizut dena, 100 euroren truke, salduko dizut dena, 100 euroren truke. Hor tezen dugu eta bukatzeko gure bertsoaldikin, entzun dugu ganbarako gaian Josu Sanjurjo. Azkenean, abokatuaren deia jaso duzu. Ebazpena zure aldekoa izan da. 40 urtez lanpila egin, fundizioan ondradun, pisu txiki bat ordaindu nuen, polita daukagun. Gero eskaintza bat iritsi zen,
berez itxura ona du, baina kurrelak garagu, beti gaudenak berandu, beti gaudenak berandu. Enpresari bat, konstruktora bat, etorri zen ta ez salbu, auzokidek bai errantzuten, baina nik ez dut nahi saldu, baina nik ez dut nahi saldu. Auzokideak hitz egin gabe, pasata urte laurdenan, ta orain nere alde atera, dazkeneko ebazpena. Ez da salduko gure pixua, beraz akabo problema. Kapitalaren ordena hartu dugu atxedena, hartu dugu atxedena. Pikutara joan auzokideak, konstruktora eta dena. Agian hauxe izan da nere bizitzako garaipena, bizitzako garaipena. Ba, hortze izan dugu, haze ganbareko gaia, Josu Sanjurjoena. Bueno, ba, hortze izan ditugu, azte hontakoak, eta bukatzeko laizter, guazazen asteburuko kontzertuetara. Jarraitu Ataun irratia Spotifyen. I can't feel no better. Gure saioetan entzuten dituzun kantuetako asko, zerrenda ezberdinetan dituzu entzungai. Entzun itzazuzuk nahi dituzun kantu guztiak, Ataun irratiaren Spotify kontuan. Euskal kantu berrienak, nazioartekoak, garaibatekoak eta zuk nahi dituzun guztiak. Kuskuxeatu, gozatu, abestu eta dantzatu. Jarraitu Ataun irratia Spotifyen. Ba, bai, jarraitu Ataun irratia, ba, Spotifyen. Gorka Santestebanekin Ezbaian. Ba bai, Ezbaian gaude, eta orain guazen Euskal Herriko agendara. Ezbaian. Euskal Herriko agenda. Bueno, eta hemen dugu Euskal Herriko asteburuko kontzertuen agenda. Bera, bikoteo niñako jote eta txiko tornadeon gaiu talderekin izango dira gaur Andoaingo gaztetxean. Baita The Clayton, Txakurrak, Perlata eta Neti Foi izango dira Arrasaten gaztetxean.
Baita bigez direla ubeti, zubetan igana zorobi. Egoak ebaiten alkarri, ibiltzen gara sarri, niretzako larregi. Erdize zu, erdize ni. Bueno, talde izango da Gatibu, hain zuzen ere toten araretoan eta arrabian. Basaurin sozialantzokian, Maz Basauri jaren barne de Pedro eta Mac Ron izango dira, eta kalean La Perra Blanco, Arde Marte, Erein eta Jing, Bilbon kafeantzokian Karle Kordana eta Izkanbila. Bilbon ere Santana hogeita zazpiratetuan gaur La Moda. Jarratu Bilbon, Bilbon Salasco de Exacto Bilbao Roque, Nuevo Catecismo Católico eta The Hill Halles. Eta Donostiko do karetuan Darbiz Beers izeneko talde izango deu. Donostiko mogamo aretoan Aziziarro Gris, Cristian Moia Imuna eta Distopia Mumuntat Dizet. Erdibet zu, erdibet ni. Gaztei zen Jimmy Lazaretoan en el Columpio Asesino. Zagitut, baina ez zaitut behar. Egan libre, nahiago zaitut. Maite zaitut, baina gaterik barik. Nahiago zaitut. Libre, maite zaitut, baina ez zaitut behar. Egan libre, nahiago zaitut. Maite zaitut, baina gaterik barik. Nahiago zaitut. Eta gaurko zaioa bukatzeko hemen dugu Sua taldea eta Sua eta Rodeo izango dira errenteria Niese aretoan. Bueno, kanturekin ez gai gorde genituen beldurra diskotik. Amaitzeragoaz jan plazer izan da, gaurko San Martin zuekin egotea. Eta, bueno, urrengo zaioate bitartean ondo izan, eta orain ordu betatuteko azenoniko albiztea Joara Leizpuruarekin. Eta gero musika ez da faltako hemen Taun Irratia, Bitartean ondo segi a Jon Txule.